zuen beste, zure amaren beste osaba bat, gaztien asana Italontzi, esan duzuelen abadi izen zara, ez da? Bai, fraile Carmen Larran. Eta bere historia, neko gaztetan sartu omen zen fraile Larran, eta gero ikasi zuen Gasteizen, filosofia ikasi zuen, eta gero historia ere, egon Hamburgosen, eta uste Roman ere denbora gitxi batetan egon zela. Eta gero azken urtetan Santutxun egon zen diru arduradun bezala, gero Larran, eta Larran egon gara pizkat aztertzen edo informazioa bilatzen, eta Larran egondako Carmen Lar bat egun Gasteizen dago, eta berarekin hitz egiten, berak ataratako dokumentazioen artean, egin zuten bosketa bat, Erromara bidei bat egin behar zuten, konbento bakotxetik bidaltzen zuten arduradun bat, kongreso batetara Erromara. Eta zeuden momentu horretan 14 fraile Larran. Eta 14 frailetik 12 boskatu zuten Italontzi joateko Erromara. Kuriosidade bezala. Eta gauza bat, esan duzu lehen grabazioa hasi baita horretik Italontzi be oso alderdi aldekoa. Bai, antza denez oso harreman honak zituen, hortik noren handik, Sagindaranaren gandik neko agertu momentuen batzuetan, eta gero oso politikari bizia, eta amak kontatzen zuen, Markina, Lekeitio, eta Ondarrun, eta hortik miten egiten ibiltzen zela. Bereak momentu horretan Markinan zegoen, Markinako konbentua. Eta Markinatik kostaldian, dantzadez kostaldian zeukaten, ez dakite... Zona agatxerena PNV-ek komentetan eganez, burubideak edo komentetan eganez, hori zona zala gatxena lortzen. Harreman gitxien edo afiliau gitxien edo simpatizante gitxien eken zona. Orduen, lontzi, apropos baten zan, mitinak egiten, jentie apur bat... Partidura bere ekartzeko edo hori. Eta gero baita ere, hori Aita Santik ere kontentan dugu, oso zermonlari hona zela. Ez dakit, kiriko edo lako goitizen bat ipinita zioten, ze oso izkera alaia zuela eta esaldi luzeak egiten zituela, eta gustuko zutela jenteak berari zermoiak entzutea eta horrela. Eta hori, idatzita dago, eta antza denez, gehien egiten zuela garaile horretan dira zermoiak. Eta hori, Aste Santua horrian eta horrela oso demandatu omen zen horrelako gotzatik.